Ikaragarria izango omen da Araba euskeraz aurten hala esan digute, eta guk sinistu egia esan. Oionen, Niauta Balaza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Esan du Jon Artandok orain zurekin gai prosaikoagoak jorratu behar ditu dala. Ekarri behar zen dituen rosak, ekarri dituen bezala besterik ez palin bada paperez koloreak, eta horrela gure... Bueno, anpola iderroiek... Hori da, gure gai prosaikoi kolore pixka bat jartzeko. Ekin egingo diogu. Greziatik abiatuko gara iruditzen balin bazaizu, eta bi hitzetan kontatu iguzu hainbeste kapitulu izan dituen gai honetan, momentu honetan gertatzen ari dena. Bai, bueno, ari dira Greziako gobernua negoziatzen ari da erreskatearen luzapena, 7.500 milioi euroko luzapen bat izango litzateke, eta, bueno, berez, lau zatitan edo ordaindu barzun ekainean zehar eskatu du ekainaren amaieran ordaintzea. Tarte bukitzeko, denbora irabazteko eta negoziazioekin jarraitu ahal izateko. Baina gero eta muturrestuagokin dabiltza, eta arnasa gero eta gutxiagorekin epemuga hori badator, eta ze gertatuko dan orduan edo pentsakizun, ez? Badirudi, edo beti iritsi izan dira akordiotara, baina beti ere muga-mugan. Orain gordainketak zeintzuk dira, zehazki? Orain, hainbat gauza daude, ez? Hor badakigu kreditu eman zutena, batez ere moneta funtsa eta hainbat estatu daudela atzean, eta hoiei ordaindu beharko zaie. Noski, horrezaz gain baita ere hainbat gastu ditu Greziak bere funtzionamentua, funtzionariak ordaindu, eta hainbat ordainketa egin behar ditu bestela ere bai, eta bueno, 1.500 milioi, 7.500 horietatik 1.500 milioi dira bere hartzeko dunei ordaintzeko, aipatu ditudan hartzeko dun horiei, baina gainerakoa bere funtzionamenturako da. Eta baldin eta jasotzen ez baldin baditu, luzapen hori, 7.500 milioiko luzapen hori ez baldin badu jasotzen, ez di ordainduko bere hartzeko dunei, baina bere funtzionamentua ere larri biliko da, ez da. Beraz, ondorioi begiratzen baldin badiegu, etorri leike, ja berez kaltetuta eta jorratuta dagoen Greziako egoerara, nolabaiteko geldialdi bat edo? Bai, berez gainera, atzeraldian sartzen ari da Grezia, edo hori ematen du datuek esaten dutela, ez da. Karo, ez baldin badute dirurik ordaintzeko zer egingo dute? Beraien dirua sortu beharko dute, eta emititzu beharko dute, moneta paralelo bat, edo, hori da zuzen ere Grexit delakoa, ez da. Gertatuko dela uste duzu? Bueno, esan ari dira ez dela gertatuko, eta, bueno, begiratzen baldin badegu aditzu... Batez ere, seguro eski hartzeko dunei eragingo liokeenagatik, ez da? Bai, bueno, hor, gainera, momentu honetan, gero eta presio handiagoak somatzen dira orain arte isilik, edo ez halako zaratarekin, edo zebiltzan hainbat, estaduk, batez ere Britainia Handiak eta estatu batuek, akordioa gertatzea edo nahi dute arrazoi finanziarioengatik, batez ere, arrazoi finanziarioengatik, baita ere arrazoi geoestrategikoengatik, ze Grezia ez dugu ahaztu behar, Errusiaren laguntzaren kontu hori, hasiera baten, Errusiarrek aipatutako, baina Txiprasek gero eta gehiago esaten duena, badaukala, aukera hori badaukala, dirua jasotzeko baita ere beste leku batetik. Eta BRICS delakoen banku horretan baita ere sarrera eskatu du Greziak. Zergatik ari ote den gertatzen orain gertatzen ari dena, zerbait espekulatu garetzake? Berez, aipatu ditudan arrazoi geoestrategiko horiek daude, finantziarioak ere bai, eta finantziarioetan ez da ahaztu behar baita ere, sistema finantziarioak kinkan geratu daitekeela Greziak ordaintzen ez baldin badu, deribatu finantziarioak dirala eta batetikan, eta bestetikan baita ere, kontagio edo kutsadura efektu bat eduki dezake, ez? Domino efektu bat? Bai, Mediterraneoko, ez dugu ahaztu behar hor, batetikan deribatu finantzarioak daude, baina bestetikan baita ere, inbertsioak egiterakoan, Greziaren egoera antzerakoan, edo behintzat prestigio, ordainketa prestigio aldetikan egoera antzeko eukidezaketen Mediterraneoko beste estadu batzuk badaudela, eta horietan inbertitzeko gero eta oztopo gehiago jarritzaketela inbersorek. Momentu honetan edo nola ere aitzakia da, edo akordioen gainean dagoen arazoa da batez ere, austeritate politikak ezartzen zaizkiola ordainketa horiek egin ahal izateko Greziari, eta Greziak markatu ditula linea gorri batzuk, dira bezaren igoerarik ez duela onartuko, lan erreformarik ez duela onartuko, eta austeritate politikekin jarraitzeko asmorik edo gogorik ez daukala. Ez dauka oso soluzio erresa, beste herrik batzuekiko Europak erakutsi duenari begira ala? Bai, ez dakit, esan da biltza edo ez dutela pentsatzen, inok ez du pentsatzen Grezia hartan egingo danik, baina, gero eta gehiago aipatzen da aukera bezala, ez? Eta irtetzen baldin bada, zer? Zer? Zer?
aipatutakoa. Hor badago deribatu finantziarioen arazo izugarri hori, entitate finantziarioek batak bestei, segun eta ze konjuntura ekonomikotan gauden egiten dizkioten apustu moduko horiek diralata, eta Grezia irtetzen baldin bada, ez dugu hor desastrea handi bat gertatu daiteke entitate finantziarotan, bai. Bueno, adiari jarraituko dugu. Bai. Beste kontu bat, Europar Parlamentuak atzo bertan eztabaida ukatu du TTIP deritzan merkataritza akordio horren inguruan. Kontatu guzu berriz labur zer den TTIP hori. Bai, bueno, igual TTIP zer den esan aurretik, berez oso gertakizun berezia eta interesgarria da atzo parlamentuan gertatu zena. Ze TTIP horren aurrean, orain arte parlamentuetan eta gobernuetan konsensua bazegoen alderdien artean, orain eta lehenengo aldiz, kezkaz bizi dute, batzorde baten negoziatu duten TTIP akordio hori parlamentura eraman, eta nahiz eta parlamentuak erabaki almenik ez izan, bertan atzera, bertan botazioz ezezko atera ditzekelako. Oso alde txikiagatik ukatu zen eztabaida gainera. Bai. Eta, bueno, gertakari ezoiko bada, ez? Eta beraz, hitz egiten hasi ginenean, emantzat edo oso emantzat zegoen gai hau, eta atzera egin du neurri batean presio ezberdinengatik eta, bueno, zalantza ere sortu delako. Bai, bueno, honek erakusten du, azkenen gizarteak kezka bat adierazten duenean, bere intereseko kontu batzuekiko, atzera egitea posible dela. Baina, ze gaitan ari gera, zeri buruz ari gera, zuk egindako galdera berreskuratuko bat. TTIP-a da, Estatu Batuak eta Europar Batasunaren artean hitzartzen jardun duten akordio bat, eta akordio horrek ekartzen duena da, oso isilpean eraman dute, ez da gauza hundirik jakina izan, bagenekin negoziatzen diziala, baina edukiak eta oso ondez genekizkin, baina susmoak eta beti euk izan ditugu, ez? Eta, negoziatzen zan, merkataritza arantzelen eta baldintza, lan baldintza, ingurumen baldintza eta horrelakoen estandarizazioa titulopean, ziren desregulazio bat eta baldintza okertze bat negoziatzen, ezta? Eta hori batetikan, gero bestaldetikan baita ere, eta gaur egungo testu inguruan, ari ziren negoziatzen, ari ziren lotzen Estatu Batuak eta Europar Batasuna elkarri, eta nolabait, Europar Batasunaren aspirazioak BRICS estatuekiko edo hartu zitzaken akordio berriak deusezten. Ameriketako Estatu Batuak eta Europar Batasunaz aparte norbait gehiago ere bai negoziatzen? Bai, eta hori da baita ere kezkarako arrazoia. Hor, multinazional handiak, enpresa handiak aritu dira negoziatzen, ezta? Hasiera-hasieratik esan izan da, eta bere alderdi honak, holako akordio baten alderdi honak asko azpimarratu izan dira, esanaz, 2 milioi lanpostu sortuko lituzkeela, komertzioa berpiztuko lukela, edo suspertuko lukela, traba horiek kenduaz, eta horren kostua batetikan, eta Jaurlaritzak berak ere duela hilabete gutxi aipatuzun TTIP hau ona dala euskal ekonomiaren zatze egitura, gure ekonomia egitura eta enpresa egitura, enpresa txiki eta hartainena da, eta horiek eukitzen dituzten oztopoak egitura faltaren gatikan gainditzeko balioko lukela eta Estatu Batuak oso merkatu interesgarria dela, eta ezta? Eta orduan akordio hori ona izango litzatekela. Ona eta txarra dena den izango da zenek kontatzen duen, nola kontatzen duen, eta beste, eta norekiko kontatzen duen ere bai. Bai. Txarren artean, zalantzarik gabe desregulazioa, lan baldintzengan izan dezaken eragina. Baita ere, ingurumen estandarretan guk ja finkatu ditugun arau horiek ingurumena zaintzeko horietan ere desregulazioa. Nola baita NAFTA, Estatu Batuak Kanada eta Mexikoren artean daukaten hitzarmenaren lehengusu edo anaia edo arreba, ezta? Eta horrek ekarri duena izan da menperatze bat, estatuen menperatze bat korporazio handiekiko. Jartzen dute tribunal bat, berez ohiko tribunalez kanpoko tribunal bat erabakitzen duena gobernuak hartzen dituen erabakiak enpresa horiekiko onak diran edo txarrak diran. Orduan, desdemokratizazio handi baten arriskua marrazten dezun neurri batean, ez? Bai, ze atera egiten da ohiko zuzenbide estatu batek edo gaur egungo egitura estatu demokratiko baten egitura, erabaki egiturak eta kontrol demokratikoak eta bar, kendu egiten ditu, eta, berez gainera, ez da hipotesi bat, hori Estatu Batuetan gertatu da, eta gertatu izan da baita ere, beste hainbat estatutan horrelako akordioak izenpetu dituztenetan, Estatu batek lizentziak ez eman ustiapen handi batzutarako ingurumenean izango luketen eraginarengatik,
ohiko tribunaletatik beharrean beste arbitraje foro horietara eraman, eta arbitraje foro horiek egundoko milioi pilako indemnizazioak ezarri estaduei. Orduan estaduek oso gutxi izan dezakete aurre egiteko momentu jakin batean zea hori. Beste ondorio aipagarririk baditu kontu honek? Bai, nik aipatuko nukeen beste ondorio aipagarrienetako bat izango litzateke lehen esandako, ez? Ze testu ingurutan gertatzen ari dau. Gertatzen ari da, Europak bere etorkizuna erabaki behar duen une batean, hau da, dago edo baterako, edo estatu batuetarako, edo BRICS-ekiko, ez da? Badirudi, estatu batuekiko baino BRICS-ekiko osagarritasun handiago duela, bazkide teknologiko modura, ez da? Baina, justo logikarik ez daukan akordio baterantz edo joko luke baldin eta TTIP honetara joko balu. Ze, estatu batuetako eta gurea bezalako ekonomia ez dira osagarriak. Gero gainera baitaren negoziazio hauetan parte hartzen duten horrezaz gain baitaren multinazional horiek jartzen dituzten baldintzak ez dira enpresa txikiei eta enpresa ertainei begirakoak edo lan baldintzei dagozkienak, kontuan izan behar dugu estatu batuek gainera lan hitzarmenak, nazioarteko lan hitzarmenetan oso gutxi izenpetu ditula, osake pentsatzeko da baldintzak ezartzen ditunen, ez ditula horiek kontuan izango, hemen dauden estandar berberekin, baizik eta bere estandarrekin, ez da? Eta orduan, bai, kezkatzeko arrazoia badaude, eta poztekoa da, badirudilako replanteatzen ari diala hainbat alderdi, Europar Parlamentuan eta hainbat Europako herrialdetan, TTIP hau benetan kaltegarria dela, presio sozialak horretara bultzatuta, ez da? Iradoki didazu hau guztia nahikoa isilpian egiten ari direla, eta horri tiraka, burura etorri zait, agian komenigarria izango litzatekela, TISA zer den azpimarratzea. Bai, TISA da antzeko zerbait, egun hauetan atera Wikileaksen filtrazioak dirala eta edo jakin dugu ere beste negoziazio bat egiten ari dirala TTIP-aren tankerakoa, baina kontrol, produktu finanziarioen kontrola eta horrelako, ezarretako kontroloik saiesteko batetik, eta gero beste aldetik baitere zerbitzuak. Garraio, komunikazio eta oro har, zerbitzu publiko guztiei dagozkien regulazio edo desregulazio bat egin alizateko eta horiek ere korporazioen esku jarri alizateko. Kasu honetan, Europar Batasuna estatu batuak gehi beste 20 bat estaduk edo parte hartzen dute, eta araze kasualidadea, parte hartzen duten estatuak denak dira estatu batuen aliatuak izan daitezkenak. Estatu batuen aliatuak, Hego Ameriketan Kolombia, eta Chile, eta zean Europar Batasun guztia, eta Asian berriz Pakistan, eta horrelako estatu batzuk dira. Orduan, gainera Txinak, Txinak eta Uruguaiek eskatu duten negoziazioetan parte hartzea, baina ez zaie utzi. Ez zaie utzi, justo beraien kontra egindako eta estatu batuen gonapean lotzeko, hainbat estatu lotzeko, beste bitarteko bat gehiago da, TTIP-a dan bezala, hain zuzen. TTIP-ari eta TISA-ari jarraituko diogun gertutik, etorri, argibideak ematerazu ostegunero, neut beharko zaitugu eta hainbat gauza ulertzeko. Eskerrik asko gurekin izateagatik aurrera datorren astera arte. Oso ondo datorren astera arte. Orain albiste egin behar diegu tartean nahi dezunean, Jon.